Natalia, ni uste garbi egitu da behar izan dara alperrena. Ikusitatzen probain ditu, hoxe, nabarmen. ¡Kontu! ¡Itxaron! ¡Itxaron, hostias! ¡Hostia! Eta eukiet, 24 ordu gainen, eta izan da pixka elkarbizitzen el más pesado. Eduk. Ni uste liak eta faltxo indola, junda gehiago. Kamara bila eta fama bila, lehiatzea baino. Ibai. Gorrotatu duzun pertsonairik edo lehiakiderik baldin badago, nor izan da zure esanetan? Lehiakide bezala Natalia izan da gehien gorta betena. ¡Ea, vamos! Ze azkenen gure talden zeon, eta ikusita probatan bat etzigula laguntzen, azkenen behar desesperatzen zen gehiena. Natalia, gaur, gurdik inabitu da, baina ematen zuen kontxan paseo antzila. Hola gurdiri eutxin, ez dakit ze intentziotan zer pentsamenduten zin, baina, bueno. Argi ibili oraingo erantzunarekin, Xabi? Norekin joango zinateke bidaia bat egitera? Amalurrekin. Wow. Ikusita ze ondo moldau gehan baserre, bihai bate Amalurrekin, nik uste oso ondo pasako denula biok eta klabe izango zara. Ez genuen inolakoan espero. Eta norekin itzuliko zinateke baserrira? Amalurrekin botako entzen baserria baita. ¡Vamos, arriba! ¡Venga! Bai, ikusita hende unibilidea, behak intxematen duko duen, bai. Edizio uste dago monitzen behakin. Zenbait egun bertan igarota, nork esango zenuke izan dituela grabaketetan anekdota surrealista gehien. Ikusi ezanetan. Eduk. ¿Qué pasa de qué? ¿Yo qué te he hecho aquí? ¿Yo qué te he hecho aquí? Osea, kontako aleman ditun eundien anekdota kamaratzetan da txabolan konta ditu guzti, bueno. Ai, ene. Igogailu batean, ez gora, eta ez bera geratzea tokatuko balitzaizu, norekin geratzea gustatuko litzaizuke, Xabi? Zaila hau, Ibai! Iratxekin. Iratxe? Dudotan egonez, maitan ego iratxe jarri, baino, ni uste da soren bitako batekin gehiago nintzela. Maitane Gajoa. Van de macho pirulos los dos, utilizan De macho pirulos, no, de machirulos. De machirulos. De macho pirulos, yo le llamo macho. Nori emango zenioke zure etxeko giltzen kopia bat. Akaso hemen gauden on bati? Amalurrei. Ikusi ala konfiantza eukideula ibili duguzin da, behatan tranquilamente konfiako nuke. Baserria realitiko lehiakiden artean, nor uste duzu dela gai, autoaren barruan giltzak azteko? Se va a liar. Edu tranquilamente, osea, hau etzan enteatzen ezertaz, da despistatu bazan, que vamos. Ai, Edu. Madre mía, qué fea estoy, coño. Eta azkenik, Xabi, nor uste duzu dela gai, zerbait lapurtzeko? Zer lapurtzeko? ¿Qué ha pasado? ¿Qué pasa?
Gontzal jarrikoet. Beak igual ez dolako lapurtuko, baina, bueno, be multe eskerro beste atzu lapurtzen duelako. Oso ondo aritu zara, Xabi. Mil esker.